Tasunik handiena izan da zuzen aukeratzea, hautatzea materiala. Tenkau, 50 urte dira, eta orduan bakarrik portadak, 16.000 izan dira, urte hauetan. Eta horrelako gauza guztiekin. Beraz, izan dugu lehendabiziko, egin genuen lehendabiziko ariketa izan zen hautatzea. Bai portadak, bai gaiak, bai kronika, bai orduko garai hartako kronikak, irudiak eta hori. Eta gero arazo bat izan dugu urte batzuetan irudiekin, bain zuzen egi itxi zutenean, nolabait itxi zuten erekin fisikoa ere, eta hor geneukan artxibo fotografikoa, ez? Beraz, argazki horietatik batzu lortzeko zailtasunak izan ditugu, ez? Baina konpondu gara, orduko argazkilariekin, eta gero, periodikoak noski artxibatuta ditugu, hori, baina lan handia izan da, arakatzea material guzti hori, azken aukeraketa egiteko.